Euskal Herriko txoko ezberdinetatik gatozen hezitzaile taldea gara. Haur eta gazteei bestelako aisialdi eredu eraldatzaile baten eskaintza bermatzeko apustu egiten dugu urte osoan zehar. Auzolana eta autogestia ardatz hartuta antolakuntzarako. Lan horren fritu dira hamarkada luze Sudaro, Bernedo, Goin eta Baigarren egiten diren 11 txandak. Eskerrak eman nahi dizkizuegu egun zail hauetan babesa adierazi diguzuen guztiei. Ez da ikasturte erreza izan, buru belarri aritu gara lanean eta horretan dihardugu. Urtean zehar hainbat eraso jasan ditugu eta orain arte tentu handiz kudeatu dugu informazioa. Medioek informazioa donola erabili eta desitxuratzeko abiadura eta indarra dute. Gure egiturak beste erritmo batzuk ditu, autogestiotik eta modu militantean lan egiten dugunontzako funtsezkoa da gertaera bakoitzari bere denbora eta garrantzia eskaintzea. Orain arte isilik egon gara, adin txikikoak tartean egon direlako, eta egoerak erantzukizuna eta ardura eskatzen duelako, eta gure interes nagusia beraieko beste delako. Bagenekielako zurrunbideo mediatiko baten erdian esan zitekeen guztia desitxuratu eta gure kontra erabiliko zutela. Horregaitik, iruditzen zaigu iritsi dela unea gure ikasturteko errelatoa zuekin partekatzeko. 2025ko udazkenean salaketa oso larriak egin zituen kanpaina mediatiko bat jarri zen martxa Euskal Udalekuen aurka. Bernedorengan jarri zen fokua bereziki. Momentu horretan, medioen bitartez jakin genuen bi prozesu abiatu zirela. Bata, gure proiektuaren aurkako prozesu judiziala eta bestea administratiboa. Prozesu judizialari dagokionez, dutxen funtzionamenduarekin lotura zuten esalaketak jaso eta horien gaineko ikerketa abiatu omen zen. Gaur gaurkoz, Euskal Udalekuek ez dute inolako jakinarazpen formalik jaso. Udazkeneko komunikatuan azpimarratu genuen bezala, guretzako ere garrantzitsua zen prozesu honetan jasotako salaketen berri izatea. Hainbat bidetatik saiatu gara prozesuaren berri izaten, zehazki 3 eskaera zuzen egin dizkigu epaitegiei, beste bat ertzaintzari eta beste bat administrazioari. Eta behin bakarrik erantzun digute. Ez zarete prozesuaren parte, salatuak izan zarete, baina ez dago norbanako, ez elkarte ikerturik. Egongo balitz abisatuko zaie. Gaur gaurkoz ez dugu informazio berririk, ez dakigu prozesua martxan dagoen edo artxibatuta. Bide horretan, salatzaileei buruzko datuak ere lortu ditugu. Medioek behin eta berriz errepikatu dute 20 familiak salatu dutela eta hori gezurra da. Dakigunez, salaketa hauen partean egon dira Vox, Abogados Cristianos, Hazte Oír eta Gipuzkoako Foru Aldundia besteak beste. Behin hau aipatuta, garrantzitsua deritzogu ikasturtean zehar Voxek Bernedon egindako interbentzioa salatzea. Honako hau ertzaintzak eskoltatuta burutu du. Gure udalekoan indarrez hartu ziren 2 patruiaren laguntzarekin, gure aurkako komunikazio kanpaina bat egiteko. Ez dugu horrelako dispositibo baten interbentziorik onartuko. Abokatuek esan digutenez, bide judiziala martxan egonda, erraza da kautelazko bermeak eskatu eta udalekoa behin-behinean iztea. Baina ez dute bide hori hartu, eta horrek zer pentsatua ematen digu. Honen ordez, bide administratiboa erabili dute aitzakia burokratiko bat erabilita udalekoa debekatzeko. Prozesu administratiboa alor burokratikoa arduratzen da. 2022an Gazteriaren legea onartu zen eta lege horrek berak eskatzen duen garapena egin ez zenez, 1985ko 3 orrialdeko aisialdi jardueren dekretua aplikatuta jardunaren jakinarazpena ez notifikatu izana egotzi digute. Eta horregatik eskutuko jardunean aritzea. 50 urte baino gehiago daramatzagu gure proiektua publikoki aurrera ateratzen. Eta inoiz ez digute notifikatzeko eskatu. Badakigu beste elkarte batzuek ere ez dutela jakinarazpena urte askotan zehar egin. Beste behin ere, diputazioa gezurretan ari da. Euren ardura da jakinarazpenak egiten direla bermatu eta kudeatzea. Eta erregistro elektronikoa ere ez dute aktibatu izan horretarako, aurtengo urtera arte. Horrez gain, badakigu, aldundiek gure jardueraren berri izan dutela beste urtetan zehar. Beraien tutoretzapeko hainbat haur izan baititugu gure udalekuetan. Baita, gure elkarteren batek jaso duen diru laguntzaren bat. Prozesu honen ondorioz jasotako zigorra honakoa izan da. 9.000 euroko isuna, sarrea elkarteari 3 urterako aisialdi jarduerak antolatzeko debekua, eta 3 urtez diru laguntza jasotzeko debekua ere bai. Desproportzionatua dela iruditzen zaigu. Lehen aldia baita zigor hau aplikatzen dutena. Zigorraren maksimoa izan da guri ezarri digutena. Esan bezala baldintzak betearren Bernedoko lehenengo txanda debekatu dute. Hurrengo txanden jakinarazpenak ere tramitatu ditugu, baina bide berdina hartuko dutela horre ikusten dugu. Kasu horretan ezingo dugu udaldia urtero bezala egin. Azkenengo neurri hau bidegabea dela iruditzen zaigu. Elkarte berriari, dorrekoari legezko iruzurra egotzi zaio, proiektu beraren parte izanagatik. Ez desaguna ahaztu sarreari ezarritako zigorra akats burokratiko batengatik izan dela, eta ez bestelako arrazoiengatik. Dorrekoak ez du ezelako akatsik egin. El Correo eta beste hainbat komunikabide errelatoa unasten saiatu dira, eta hasierako ustezko salaketa oraingo debekoarekin lotu nahi izan dute. Bide batez, salatu nahi dugu ebazpen administratiboa sinatu eta guri jakinarazi aurretik prentsara filtratu zutela.
Argi dugu guzti hau gure proiektua oztopatzeko estrategia bat dela. Ez da kontu juridiko eta administratibo, kontu politiko eta ideologikoa da. Gure abokatuek hasieratik esan ziguten, oslan preparau, eta egia zen. Orain, 200 baino gehiago, udaldirako aisialdi eskaintzarik gabe utzi ditu erabaki honek. Baina guk alternatiba berriak eraikiko ditugu. Familiekin elkartu gara eta argi azaldu diegu egoera. Lanean jarraituko dugu Euskal Herriko haur eta gazteentzako Euskal Udalekoak bezalako aisialdi hezitzaile euskaldun eta transfeminista herrigintzatik eraikitzen. Prozesu judizial eta administratibari buruzko datuak eman ditugu, baina dakigu kontu ideologiko eta politiko bat dela. Difamazio kanpaina bat jasaten ari gara. Euskal Udalekoen aurkako kriminalizazio kanpainaren parte dira azken mugimenduak ere. Gure aisialdi ereduaren kontra ari dira. Eskerrak eman nahi dizkiegu aisialdi hezitzailean lanean ari diren beste elkarte eta kide guztiei. Sare honen sostengu izateagatik. Udaldi honetarako alternatibak planteatzen gabiltza. Eta eskuragarri ditugun tresna guztiak erabiliko ditugu uda honetan ere Euskal Herriko haur eta gazteek Euskal Udalekuez gozatzeko aukera izan dezaten. Amaitzeko, eskerrik asko berriro ere Bernedoko herritar, proiektuko familia eta inguruko lagun guztiei. Bide berriak eraikitzeko ematen ari zareten ideia, tresna eta aukera guztiekin egingo diogu aurre ezarritako zigor neurri gabe honi. Euskal Udalekoen alde borrokatzen jarraituko dugu.